Ditela orain taula gainerat, sari banatzerat behar dutenak, eta haiek etortzeko denboran eskertu nahi dugu. ETB bateko ekipa buruz burukoa zuzenean eman dutelako, bide beretik Info Zazpi eta Euskal Irratiak finala zuzenean eskaini dutelako. Haietaz gain gure txapelketa aipatu duten edabide guztiak, eskerrak ere Baionako Herrikoetxeari eman laguntza eta baliabideen dako, eskerrak ere gure laguntzale eta babesle guztieri sustengo hori ezinbestekoa dugulako. Eta eskertzen zaituztegu azkenean, eta berriz ere, bai antolakuntzan, bai gure mezua hedatzen ari zireztenak, eta baita saioak segitu dituzuen guztiak, zuena laguntza edera izan delako. Xapel bana! Sari banaketa hasiko dugu. Xumai buruari txapelketako 20garria emanen dako Euskal Herriko Bertsozale Elkarteko lehendakari den Iñaki Muruak. Xubai buruaren azkenagoa. Final handi, final eder, egin dauzuei esker, eta hemendik hau ikusteak, ematen du plazer. Argatik eskerrak zuer, ta ea hemendik laster, plaza txikiak betetzen diren gaur hemen giren ber. Plaza txikiak betetzen diren gaur hemen giren ber. Eneritz Zabaletari txapelketako 20garria emanen dako Bertsolarien Lagunak Elkarteko bazkideen izenean Andoni Iturriozek. Eneritz Zabaletaren azkenagoa. Jakizu entzule fina, bihar daukat egazkina, Bilbon goizeko 7 terditan, txanko jina. Ederra dute egina, sentituko dut jakina, bestakabeko bestondoaren logure zikina. Baina hemendik pasata gero, ametsik haundina. Madi Sarasuari, txapelketako 20garria emanen dako Andoni Iturriozek. Madi Sarasuaren azkenagoa. Ez dut hitzik azaltzeko, hain amets handi osoa, zuen txaloen kilika
ta animoen goxoa. Egi baten, gozamenezko pausoa. Kulunkagai izan dugu, bertso eskolen altzoa. Itxasuta lajaldea, lizeorantz doa soa. Fustagarri oroigarri, lagunartetik jasoa. Potoz poto ajosatu, baitugu unibertsoa. Inguruko dena gabe, zer litzateke bertsoa. Inguruko dena gabe, zer litzateke bertsoa. Sustrai Kolinari Eskualkultu erakundearen izenean, haren lehendakaria den Mikel Erramuzbek emanen dio saria. Sari hori Aitor Ruiz de Eginok egina du eta hoga sustraien azken agurra. Mila zorion txapeldun, beti eder zorrotz itza, beste hainbeste zuri odei, urtero onduz zabiltza, gaur lehenik urgentzitara, iritsi naiz neure gisa, ta gero estafa utxa, suertatu zait pitonisa, bueltan basurde tzar batek, hautsi du nere ibiza, ta gainera txapelketan eman didate paliza. Gaur etzen nere eguna, olakoa da bizitza. Gaur etzen nere eguna, olakoa da bizitza. Odei Bagosori, Piaresa dozeintzik zizelkatu saria eta txapelketako gogoigarria emanen dazko Iñaki Muruak. Odeien azken agua. Saria zinez, polita bainan, nun Kristo sartu liteke. Gaur nik mozkor bat hartu behar dut, ta ez soilik lauak arte. Zinez mil esker zuri entzule, gaur loga baituzu bete, irudimentxuta aske berso eskolan astez aste,
biltzen diren aurta gazte, zuen dako da azken agurrau, zor dizuet horren beste, orain agiren ez dakit baina, etorkizuna zirezte, orain